Zatoz, Bilbo abanguardiako hiri kosmopolita eta modernoaren erosketarako guneak ezagutzera. Azken urteotan, Bilbo goitik bera itxuraldatu da. Bertako museo, eraikin eta zubiak dira horren lekuko, eta baita, hirian zehar errotu diren goi-mailako erropa, jantzi eta osagarri dendak ere. Deustutik Aldezarrerako bidean, Bilboko bizitza urbano, kosmopolita eta komertziala ibaiaren aldebietan gauzatzen da. Bilbo modan dago. Gaur egun, Aldezaharreko zazpikaleak Europa guztiko gune komertzial irekirik garrantzitsuenetakoa da. Bisitariak badu non erosi eta non begiratu. Guztira Aldezarrean, 800 denda eta bestelako 200 gora saltoki baitaude. Hauen artean azpimarratzekoak dira taberna eta jatetxe ugariak. Erdigunean berriz, Moyua plazatik plaza Biribilera arteko kale nagusiaren inguruak dira gaur egun hutsegin ezin daitekeen Bilboko komertzioaren bizkarrezurra. Betidanik hemen izan diren hainbat denda elkar bizitzen dira kaleotan, saltoki handi eta nazioarteko firmarik entzutetsuenekin batera, Bizkaiko hiriburua abanguardiara ekarriz. Bilboko urrezko milean errotu dira azken urteotan besteak beste, Loewe, Gucci edota Louis Vuitton. Eta muturrean ibiltzea gustoko baduzu, gogoan izan Euskadik erosketak egiteko eskaintzen dizunaren adibide bat baino ez dela Bilbo.